Bueno, arratsalde on denori. Osoko bilkura hau hasi aurretik, Ainhoa Molinosi ongi etorria eman nahi diot, udaleko kontu hartzaile izendatu berri da, korporazio guztiaren partez, ongi etorria, eta Ainhoari ongi etorria ematearekin batera, Paulino Alonsori kontu hartzaile teknikariari eskerrak eman nahi dizkiot, lanpostua bete bitarte horretan egindako lan guztiagatik, diligentzia osoz, pazientzia handiz baita ere. Beraz, mila esker Paulino eta ongi etorria Ainhoa. Eta ja Karmele nahi dezunean hasingo. Bai, lehenengo puntua, plenoko aktak onartzea, uztailakoak eta abuztukoak. Onartutzat ematen diteu. Bigarrengo puntua, dekretun berri ematea, uztailakok eta abuztukoak, hor daukazute relazioa, beraz, jakinaren gainean gelditzen zate. Hirugarrengo puntua, uztaritzekin hitzarmena gaurkotzea, aktualizatzea. Bakizuta 1989an sinatu zen konbenioa uztaritzekin, eta bertan bien arteko herrialdeak harremanak sendotzeko, eta denbora pasa da, eta beraz, euskera batzordeak diktaminatu du, badala garaia pixka rebisatzeko eta gaurkotzeko lanak egitea, eta beraz, dokumentu bat prestatu du, zenidetza hitzarmena gaurkotzeko. Parekatze hitzarmena bertan aspektu desberdinak aktualizatu egiten dira. Norbaitek Iñaki. Arratsaldean, oso begi horrez ikusten dugu. Hitzarmena berritzea, beharra bazuen urte asko dira martxan jarri zela, eta gaina ikusita azken urteotan, bai aurreko udal gobernuak izandako ekimenen ondorioz, nolabait hainbat urtetan hilik edo izozkatuan egon zen hitzarmena abian jarri zen, eta legegintzaldi honetan ere jarraipena izan duela, goatzen izan duela, uda bere hemen egon zila eskoletako neskamutikok memoria historikoari buruzko ekimenua lantzen, eta importantea dela bide horretan aurrera egitea eta hitzarmenak markatze ditula, eta borondadea eta bideak horreiteko. Gure kezka bakarra da eta batzordean komentatu genuen honen kudeaketa nondik eraman, ezta? Honen arte hizkuntza politika eta hizkuntza batzordera etorri izan da, hortik kudeatu dugu. Ondo da, azkeneko jardunbidea zen nahi dute eskolak eta memoria departamentu hori daukio, baina irutzeu zabala bar duela, eta kaso berariazko mai bat sortu barko litzakea, mai popillo bat nolabait tratatzeko gaia eta hitzarmenaren betetzea eta sustapena eta bultzatzea hortik bideratzeko. Orduan gure proposamena zabaltzeke, igual akatentzaren menpe mai bat sortzea ordezkaritza daukagun guztion artean, eta gero herrian hortan interesa izan zeketen agenteekin, gurotu zaizkit galtzaundi eskolak eta beste batzuk kirol taldeak ere izan ditezke, hitzarmen hori edukiz betetze journalizateko. Egia da, 1989 urtean Tolosa eta Uztaritzeko herrien artean anaikidetza hori gauzatu danetik, urteetan zehar dinamika ezberdina izan du, batzutan potoloagoa, bere hastapenetan, gero agian urte batzutan arinagoa baita ere. Beraz, Uztaritzeko udal ordezkariak eta Tolosako udal ordezkariak elkartu ginen, zenidetze hau zentzuz eta baita ere edukiz jazteko, eta ikusi gendun lehenengo gauza egin behartzana zala, hitzarmena bera eguneratzea, zaharkitua zegoelako. Hitzarmenaren helburua berez mantentzen da bi herrien arteko harremana sendotzea, hortik haratago baita ere esperientziak trukatzea eta proiektuak sustatzea. Eredu bezala aipatu nahi dut, dagoeneko badirela hainbat elkarte bai Uztaritzen eta bai Tolosan harremana badutenak, eta hori da 89. urtatik ona egin dan lan guzti horrengatik, baita ere, Iñakik aipatu du ikastetxe, Uztaritza eta Tolosako hainbat ikastetxeen arten egintzan memoriaren lanketa hori
ikasleak elkar ezagutzeaz gain izan zuten baita ere Mikel Errazkinen zuzendaritzapean gertaera jakin batzuk kokatzeko aukera elkarrekin, ez? Eta erabat aberasgarria izan zen. Ostiral honetan bertan badago uste dut emanaldi bat, musika emanaldi bat, nu Ustaritzen bertan, nun parte hartzen dute baita ere Tolosako musikariek, beste hainbat herritako musikariek bezala. Beraz, anaikidetza honek bere fruitu batzuk dagoeneko eman ditu, ez. Beraz, lehenengo pausoa senidetzea gaurkotzea gaur egiten dugu, baita ere urrungo hilabetetan seinalitikaren inguruan ere seinalitika Ustaritz eta Tolosan arteko anaikidetza adierazten duna berrituko da, berdina jarriko da bai Ustaritzen bai Tolosan, eta egia da gai hau zeharkakoa izan da, agian komeniko litzekela olako batzorde berezitxo bat osatzea. Beraz, alde daudenak proposamenarekin, denak ados. Laugarrengo puntua, mai gainean utziko deu, zeren, hobeto aztertu behar da. Laugarrengo puntua, Beraz, Zubi estadioko obrak eta Tolosako direla eta Tolosako Udala eta Muñoa Fundazioaren arteko permuta bat da, berez gauzatuta dago errealidadean, legeztatu egin beharko litzateke, baina kontu hartzaile berriaren aholkuz gainera, prozedura aldetikan bestera batea egitea komeni da, beraz, presa berezirik ez duenez gainera, mai gainean utziko dugu legez behar den bezala egiteko. Ados baliman zaudetetan, hau behintzat. Denak ados, ez da? Hurrengo puntua, behin betiko onespena, Ezkerraldea azpiesparruko birgaitze plan bereziaren aldaketa. Hau, lehenengo hasierako onarpena eman zion gobernu batzordeak, orduan gero jendaurrean egon zen, eta idatzi bat aurkeztu da, alegazio idatzi bat bakarra. Eta bestalde, informe sektorialak ere lortu dira, bai Eusko Jaurlaritzatik, Kultura Sailatik, bakarrik gomendio txiki bat egin du, eta ura agentziatik ere bere txostena eman du aldekoa. Beraz, hirigintza batzordea jaulki duen diktamena kontutan izanik, alegazio horiek bat onartu egiten da, partzialki onartu egiten dira, muroa konsideratzen da infrastruktura, beraz urbanizazio karga bezala ez da sartzen, eta bestalde, behin betiko onarpena emango zaio plan honi. Eta gero inskribatu egingo da registro planean, eta interesatuari kontu emango zaio. Atxaldeon, duela hilabete batzuk behin-behineko onarpena ematen genion unean, aipatu genuen posteko azala, puntu horretara iristea eta gaur nola ez puntu honetara iristea. Behin betiko onarpena ematea hainbeste urtetan, zintzilika egondan aldezarreko espazio honi. Nik uste Tolosar guztiok, edo Tolosar askok, zuzenean bizi, udaletxea bizi ez egunok, jakin edo galdera baten bidez, pentsatuko zutenak zergatikan dagon erreka ondoko espazio guztioi hutsa, Ustaloi Arbideko edo atzekalde guzti hortan dagon horrelako zelaitxo ura hutsa, eta jende askok, ez dut uste jakingo dunik hemen barruan maila teknikoa batez ere, zer nolako burua usteak eman dituen, ura agentzia eta konferentzia hidrografikal Kantabrikon artean eman dian bersio, lege interpretazio desberdinen artean, udalak nola batzutan onartzen zuen baten oneritziekin zerbait, baino besteak ez zion ematen eta alderantziz. Herritarrak jakin dezaten, inundabilidadeak eta uren emarien igoereak saiesteko badaude lege batzuk, zeinak udalanaz gaineko legeak dian, eta hauek Eusko Jaurlaritzaren ur agentziak eta azkenik Espainiako gobernuaren Konfederazio Hidrografikal Kantabrikok onartu behar dituen. Tolosako udala urteetan zehar hauen baitan egonda dantzan, eta azken fina aurreko legealdian martxan jarri genuen
mai hori horren bidez gaur lortzen dugu behin betiko onarpena eskuartean izatea. Gogoratu nahiko nuke hala ere, beste behin ere, behin betiko onarpena izan genuela, eta behin betiko onarpena ere errekurritu izan zela. Ez da izan egoera bera, nun 10 urte baino gehiago pasadiran, onartua izan zen erabaki bat, gero bertan bera utziarazi zigutena. Beraz, behingoz, berri oso ona, batez ere Aldezarreko intxaurra izten lagunduko digulako eta espazio guztia hau Elizaren eta Gorriti plazaren arteko regenerazio urbanoa ematen lagunduko digulako, ongi etorria berau, baino ez dadila duela buruz nago, baina 12-14 urte izan zen onarpen horren ondoren jaso genuen errekursoa berriz ere bidean etorri. Ulertzen dut ezala horrela izango, garaiak aldatu direlako ere, beraz, notizi bikaina gure herriko altxorraren Aldezarraren regenerazio hortan lagunduko duelako. Beraz, guk nola ez alde bozkatuko dugu, eta bai zoritu duen egon dituzke Tolosako Hirigintza eta Obretako departamentuen lan egin duten teknikari guzti horiek, zeinak txostenak eta bilerak egin behar izan dituzten, azkenen bai uragentziak eta baita konfederazioak onartu ditzaten, guk hemendikan planteatzen genituen oinarri edo akordiorako oinarriak. Beraz, zorionak beraiei. Pixka bat, Ibaiek argitu du ari berdinetik, ez? Urtetan, gai oso zaharra da, urtetan egon da bi administrazioen iritzi ezberdinen artean, katramilatuta, eta gaur tokatzen zaigu, espero dut gainea betirako, behin betiko onarpena ematea, eta horrek albideratuko du eremu hori birgaitzeko eta merezi duen duintasuna ematea, ez? Beraz, pentsatzen dut egun hau eta osoko bilkura hau importante izango dela eremu horren etorkizunerako. Alde daudenak. Hau batez hartu da. Azkeneko puntua, galde erreguak. Nire aldetikan eta gure aldetikan Ainhoa ongi etorri, lantalde ederrakin topatuko zea Tolosako udaleko kontu hartzaile batzordean, kiston lantalde izango duzu, maila handikoa, bai profesionalean eta baita pertsona mailan ere. Eta Paulino, nire hitzak ez zian nereak izan beharko, Lorek esan beharko zizkizun, berarekin orduak pasa dituzu, baina bere hitzak nik hartzen ditut eta bai bere izenean eta gure izenean, guztien izenean, eskerrik asko. Kriston lana eta kristonen eredua izan zea urte guzti hauetan, beti egontzea hor, udala zure egin dezu eta herriko kontuak izugarri ondo eman dituzu, sartu beharreko ordu guztiak sartzen, konpromiso itzela erakutsi dezu itzalean, eta eskerrak eman egin dezun lan guztiagatikan. Hau ez da agur bat, hemen jarraitzen dezu, eta eskerrak. Beraz, mil esker bihotzez erakutsi diguzulako, nik ezintzudan ezagutzen duela 6 urte, eta gaur egun apretzia handia dizut, eta ni bezala nik uste hemen gauden guztiok. Beraz, mil esker, eta oaindikan elkarrekin jarraituko dugu ikusten. Hau ez dalako oaindikan jubilazioa ez da gutxigo ere. Eta bestalde, zuen departamentuko amaiari ere zorionak eman nahiko nizkioke, ez dakit entzungo gaitun edo bestela zuek eman, baina zorionak gauza handi bat egin dutlako berak ere. Beraz, horiek dira gure hitzak.
Begiratu akta eta... Seguru, Osa, no sé qué, igual, bakizu, askotan igual gero akordio hartu eta no sé qué, impresora... Egia esateko, azken joan, eta nekatuta, eta justu, ez akordu batzuk, kontabilizatzeko Garaia dauka, eta nekatean da, hemen ez da gertzen. Baina gertu ginen, eta azken zen, bihar etxe egingo dugu, berandu zen, eta hori. Tengo bea. Hilabete honetan, zu egongo zara, Hasta el 3 de noviembre. Eta gero suerte izango duzu oso izatio. Da, bai, Euskadi oso asko lagunduko izu. Oso horrezan.